Boterearen ertzak dituen hiri baten eskultura egin nahi bada esateko zer den ta zer ez den kultura. Deskortxatuko ditugu gure sormenaren mila muga. Bizitzeko ta eraikitzeko amarnaka abentura. Zabalgaitezen mundura, herria degu abia puntu, herria degu elmuga, herria degu abia puntu, herria degu elmuga. Kulturatik, herri kulturatik zehatzago esateko, dolarrarekin idazten dugun Donostia hori abordatu nahi dugu. Azken urteetako lanari esker, milaka lagun urtero balio eraikitzaile batzuetan oinarritutako festan murgiltzea lortu dugu. Eta ez gara bakarrak. Iritsi den bezala, 2016a joan ere egingo da. Eta guk guztiok hemen jarraituko dugu. Kontua, eustea da, lanean jarraitzea. Beti gora, gure ametxen alde eta Donostia hobe baten alde lanean jarraitzea da kontua. Kultur eredu nagusiaren aurrean, herri kultura sustatzen dugun eragileon lanari dagokion garrantzia eman behar diogu. Alde neurrian, elkar indartu eta elkar babestu. Gu guztion lanaren alde, 2016an ere jarraitu dezagun herri kulturaren alde. Topa!